Online ikasketak aukeratu nituen, aukera ematen zidalako pixka bat bai etxea, lana eta ikasketak berak uztartzeko. Aukeratu dute Mondragon Unibertsitatea online egiteko aukera emoten doztelako, eta nire kasuen behintzet horregaitik espalitz ezingo neuke ikasketarik egin, eta horregaitik oso eskertuten hau. Gure hezkuntza proiektuak pertsona du ardatz. Honek ahalbideratzen du ikasle eta irakaslea arteko harremanak gertukoak edo hurbilekoak izatea. Nik asko eskertzen dutena Mondragon Unibertsitatetik da gehien bat irakaslearekiko dekoten tratu personal hori eta hurbileko tratu hori. Erakargarria iruditzen zait lanerako modua, ikasketak burutzeko modua. Lan proposamenka da eta egia da bai taldeka ikaskideekin eta irakasleekin ekipo oso interesgarriak eta politeak egiten diala eta benetan lan interesgarria.